Atzeraka gabiltza pausuari pauso. Gure oinatzak ezkutaketan jolasten dira. Kukuketan. Elurrak, sekretuak balira bezala, gordean mantentzen ditu lurmendu aurretik. Gero eta zailagoa da aurreko arrastoak bereiztea. Harik eta denboraren zamak ikusi ezin bihurtzen dituen arte. Baina gure begi zoliek ez ikusteak, ez du esan nahi izan ez direnik. Hori ondo baino hobeto dakite atzeraka ibiltzen trebeak diren historialariek, arkeologoek, hizkuntzalariek edo genetistek. Zantzuen lanbrotzeak, galderak metatzea dakar berekin. Noiz ailegatu ziren lehenengo gizakiak gure lurraldera? Nolakoa zen nahien bizimodua? Ze ohitura eta sinesmen zituzten? Ari beretik egiten dugu tira, geure buruari galdetzeko nola komunikatzen ziren elkarrekin. Zein mintzaira erabiltzen zuten. Noiz sortu zen euskara. Non? Zer heldu zaigu aurre hizkuntza hartatik eta batez ere. Nola iraundu gaur arte. Homo sapiens sapiens izeneko gizaki mota duela 100.000 urte inguru atera omen zen Afrikatik. 60.000 urte geroago, goi paleolitoaren astapenetan, gurera heldu zen. Gizaki modernoak modu berriak eta ugariak ekarri zituen harria lantzeko. Ezurren, boliaren eta adarren erabilera areagotu zuen. Eizatze eta biltze teknika konplexuagoak ere garatu zituen. Horretaz gain, beste gizatalde batzuek baino komunikazio gaitasun hobea erakutsi zuen. Zinezko animalia simboliko bihurtu zen. Euskal Herria lurremankorra da goi paleolitoko arrasto arkeologikoei dagokienez. 11 itzulo daude. Besteak beste, Askondo eta Santimamine ditugu Bizkaian. Ekain eta Altxerri Gipuzkoan. Alkerdi Nafarroan, Etxeberri Zuberoan edo Izturitze Baxe Nafarroan. Nabarmenak dira haietan horma artearen zein arte mugikorraren aztarnak. Izturitzen esaterako 100 pieza agertu dira. Eskultura txipiak dira, bisonteak, hartzak, elur oreinak, bai eta gizakiak ere. Tamalez, ez dugu giza zantzu franko. Neskutsi Izagirre antropologoaren esanetan, Homo sapiens sapiens taldeek nora ailegatu ziren prozesu demografiko desberdinak ezagutu zituzten. Kasu batzutan euren tamaina handitu egingo da, beste batzutan murriztu egingo da, aldameneko taldeekin harremanetan jarriko dira, denboran zehar eta belaunaldi ba, zenbait ezaugarri genetiko diluitu egingo dira, beste kasu batzutan ba, kanpotik eratu horreko dira beste ezaugarri genetiko batzuk, eta guzti horre ba, bueno, egiten du gizaki modernoaren espezia eta populazio desberdinak. Homo sapiensak garaturiko kulturak luze iraun zuen, Kristo aurreko 10.000 urtera arte gutxi gora behera. Sekulako emaitzak egarri zituen, bereziki Garona eta Ebro ibaien artean, kultura franko-kantabrikoa sortu zuelarik. Aldi hartan, arpeetako artea agertu zen, adirazteko eta komunikatzeko modu berritzailea. Oraindik ere, beren teknika, zehaztasun eta edertasunez harrigarriak diren margoak, haren espresabide nabarienak direlarik. Diego Garate arkeologoak baina
ez du uste aise zehatz daitekeenik arpeetako artearen esanaia. Zentsu estetikoa agertzen da eta bebai zentsu artistikoa. Adibidez, Isturitzeko kobazuloan txistuak agertu dira. Orduan musika bazegoen adibidez. Bestalde batetik, orain artea ba, oso ugaria da eta oso anitza. Arte mota ezberdinak zeuden eta euskarri ezberdinetan. Zer esan nahi du arte honek? Ba, zaila da erantzun bakarra ematea. Agian helburu ezberdinak zituen gizarte horretan gaur egun gertatzen den bezala. Euskal Herriko kobazuloetan arte figuratiboaren adierazgarri garbia da horma artea. Goi paleolitoan hainbat aro ezberdin ezagutu zituen arte hau, garapen intelektual aski garrantzitsu baten ondorioa izan zen. Gainerako alorretan ere islatu zena, eiza tekniketan, gizarte antolaketan, sinesmen munduan, bai eta komunikatzeko moduan ere. Hain zuzen ere, Oker Genbilske artearen zentzu estetikoari bakarrik erreparatuko bagenio. Arte figuratiboa, deus bazen, komunikazio sistema zen. Artea, seguruenez, gauzak kontatzeko egin zen. Adibidez, ba, mitoak erakusteko edo transmititzeko, historiak kontatzeko, edo, bueno, askotan esan den bezala, ba, eiza errazteko, ez, ritual bat bezala. Eiza hobe bat izateko. Eta zergatik ez, ba, helburu asko sinpleagoa izan alda, kobazulo barrutik bidea edo ibilbidea markatzeko, eta nahiko argi ikusten da, zenbait kobazuloetan, ba, amildegi edo zulo alboan aurkitzen ditugu argoak eta horrelakoak, pizka bat bidea erakusteko. Goi paleolitoko arteak oso arau zehatzei begiratzen die. 20.000 urtean honelako arauei eusteko, zer du da egin, gizarte garatu baten beharra dago. Eta gizarte honek, komunikazio eta transmisio bide egokiak eskatzen ditu. Hau da, hizkuntza bat. Arteak duen ba, mezua transmititzeko hizkuntza bat behar da, eta noski ba, ideia sakonak izan aldira, ba, ez dakit, bizitzarekin eta heriotzarekin lotutako ideiak, ba, bizirauteko ba, pentsamenduak, horrelako ideiak, ba, transmititzeko ba, hizkuntza nahiko garatua izan behar da. Arteak bada, komunikatzeko era sofistikatu baten peskizan jartzen gaitu, batek daki. Agian ordukoak dira hitz batzuen erroak, onomatopeiak, zenbait oinarrizko elementuren izenak. Baina, pentsa genezake garai horretan euskara primitibo batean? Historia aurrea aztertzeko dugun bide bakarra berreraiketa da. Tasunetatik eta teoria linguistikotik abiatuz. Berreraiketa honi, aitzin hizkuntza edo proto hizkuntza esaten diogu, edo gure kasuan, aitzin euskara. Aitzin hizkuntza guztiak denbora eta toki batean kokatu behar dira. Diosku Joakin Gorrotxategi hizkuntzalaritza Indoeuroparreko katedradunak. Hori beste problema bada, eh? Zein garaikoa den proto euskara? Ese teknikak, berreraikitzaile teknika horrek, ez dizu kronologia ematen. Gutxi gora berako kronologia ematen dizu, nahi baldin baduzu, edo ez dakit intuizio kontua da, neurri handi batean, ez da? Hau da, esperto baten intuizioa, baina neurri batean intuizioa da. Ez dago kronologia absolutorik, ezin diteke esan, bagu berrerik etzen dugun
proto-euskara da oindela 3000 urtekoa, edo oindela 2000 urtekoa, edo 4000 urtekoa hori zintik esan. Euskararen aitzinekoa paleolitoan kokatzea urrutiegi joatea da aditu gehienen iritziz. Hala ere, bada iluntasun horretara barneratzen denik. Hipotesi batzuen arabera, azken izotzaldiaren garaian, Europako populazioa Pirinioetara bildu zen aterpebila, eta han garatu zen euskararen oinarria. Izotzaldia bukaturik, jende hori Europa osora zabaldu zen garaiko euskara, eraberean, araton atedatuz. Ariketa Indo-Europar hizkuntza familiaren zabalpenak ordeztu zuen arte. Akitanean eta Pirinioetan izan ezik. Toponimiari heltzen dion teoria honetako defendatzaileen naburuz, euskaratik azal daitezke Europan aurkitutako hainbat toki izen eta batez ere ibai izen. Ideia hauek baina ezeztatu egin dituzte euskalari gehienek. Hipotesi hau oso berezia da, inok ere ez du onartzen, eta indoeuropeistek ez diote onartu, eta bueno, ba, euskaldunok ere ez diogu onartu, ezin dira esplikatu euskararen ikuspuntutik izen gehienak. Homo sapiensak evoluzionatzen jarraitu zuen emeki. Neolitoan sartu orduko gaurko gizaki mota bera zen jada. Bizimodua ere mudatu zuen, einandi batean, klimaren epeltzeari esker. Dirudienez, nekasaritzak eta abeltzaintzak ekarri zituzten aldaketa nagusiak. Hala aizak nola fruitu bilketak, toki zabalagoa utzi zieten emankorragoak eta seguruagoak ziren produkzio sistema berriei. Orain dela 10.000 urte, giza populazioetan aldaketa garrantzitsu bat, iraultza bat gertatu zen, iraultza hori zen neolitoaren agerpena, horrek suposatzen du ordura arte harrapariak ziren populazioak ekoizleak bilakatzen direla, hau da, eistariak eta harrapariak ziren populazioak nekazariak eta abeltzainak bilakatzen direla, eta horrek oso aldaketa izugarriak suposatuko ditu populazioetarako. Hoietariko aldaketa garrantzitsu bat, ikuspuntu genetiko batetatik, izango da populazioen tamaina izugarri emendatuko direla. Bizitzeko era berriak sakonki sustraitu ziren naro honetan, nolabaiteko ongizate aldia ekarriz ekonomian, pentsamendu sineste eta ohituretan ere islatuko zena. Pentsaliteke gure kulturaren oinarrizko ideia eta mundu ikuskera asko, kosmogonia alegia, neolitoan finkatu zirela. Hilen lurperatzeak lagadigu neolitoko testigantzarik fidelena. Hainbat zutarri elkarren alboan, eta gainean, monumentu megalitoaren estalgarri, arlauza etzan bat, trikuarriak. Artea, bapatean, belaunaldi gutxitan, desagertuko da. Eztari biltzaileak, beste simbologia bat garatuko dute, eta gero, behin ekoizpen sistemak sartuta, ilak garrantzi handi bat izango dute. Euskal Herrian aldeak ikus ditzakegu trikuarrien artean. Ipar partekoak, Gipuzkoan dagoen Sagastietako lepoa kasu, txikiak izan ohi dira. Arabako Lautadan edo Nafarroako erdialdeko inguruetan aurki daitezkeen akordea, handiak eta konplexuak dira. Farangortea eta sorginetxea adibide egokiak ditugu. Neolito garaikoak ere badira nekropoliak, hildakoen hiriak. Nafarroa garaian dauden Los Cascajos eta Paternainbidea nekropoliak, adibide ezin hobeak dira ulertzeko neolitoak Euskal Herrian izan duen garrantzia.
Kristo aurreko 6.000 eta 6.500 urte bitartean dataturik, Iberiar penintxulako zaharrenak dira. Nekropoliak errisketatik kanpo egoten ziren beti. Nafarroako indusketetan erriskaren aztarnak ere aurkitu dira. Bertan nabariak dira abeltzaintzaren eta nekasaritzaren arrastoak. Aztarnategi horiek oso garrantzitsuak dira Iberiar penintzula mailan, zeren izango lirateke Iberiar penintzulan dauden neolito garaiko aztarnategi zaharrenak. Horrek esan nahi du, neolitoa Euskal Herrira heldu zela ez berriki, baizik eta gainontzeko Europar populazioetara heldu zen garaian. Ikerketa genetikoek sendotu egiten dute ikuspuntu arkeologikoa. DNA mitokondrialeko analisiek hala frogatzen dute. Horretarako genetistek jota deritzan markaria erabiltzen dute. Markaria gizabanakoen artean aldakortasuna adierazten duen gure genomako edozein eskualdea da. Genetistek ikertu egiten dute besteak beste ezaugarri fisiko, biokimiko, biologiko eta evolutiboak aztertzeko. Jota markaria egin diren ikerketen arabera, ekialde hurbileko populazioetan sortu zen orain dela 10.000 urte. Eta ekialde hurbilean sortu zen garai hartan nekasaritza, neolitoa. Beraz, markari genetiko hau neolito garaiko nekazarien edapen geografikoaren seinale izango litzateke. Neolito garaiko populazio eta posneolito garaietako zenbait populazioetan ikusi duguna izan da jota markari honen maiztasuna dela gaur eguneko baino handiagoa. Horrek zer esan nahi du? Ba, iraganean, justo neolitoaren edapen momentu horretan, Euskal Herrian, neolitoaren markari horren maiztasuna handia dela, orduan neolitoak ere Euskal Herrian bere ekarpen genetikoa izan duela. Ondo eginda badaude jota leinu honen azterketak, horrek adieraziko luke, neolitoa Euskal Herriera heldu zenean, heldu zena ez zela soilik kultura neolitikoa, hau da nekazaritza eta abeltzantza, baizik eta baita ere ekialde hurbileko jendea. Beste hitz batzuekin esateko, euskaldunek gainontzeko herriek bezala, migrazio mugimendu prehistoriko desberdinen eragina izan zuten. Ez ziren inolaz ere isolaturik egon. Neolitoa harri landuaren aroa da. Lehenagoko harrizko tresna traketsak askoz zehatzagoak bihurtu ziren, erreminta finagoak eta leunagoak. Pentsaliteke gaur arte iraunduten lanabes batzuen izenek, neolitoan izan dezaketela sorburua. Horrek hala ere, ez luke euskara bereziago bilakatuko beste hizkuntza batzuen aldean. Esaten da, euskara du neolito garaikoa da, ez euskarako aindikan gorde induelako, tresnak esateko, esate bateko aizkora, aiztoa, aitzurra, guraizeak eta lako gauzak, hor daukalako erro bat aitz esan nahi duena. Baina horrek ez du ezer esan nahi, munduan hizkuntza askok eta asko dituzte aitz edo harri izenaren, aitzaren barkatu gainean gauza tresna asko eratuak, ezta? Hitz askok dituzte antzinate handiko erroak. Erro haietako batzuk neolitoan bizirik zeudela onartzeko problemarik ez dute hizkuntzalariek. Alde batetik gorputz atalak ditugu. Hala nola, atz, oin edo buru. Bestetik ahuntz, behi, zaldi, ardi eta hor animalia izenak ere oso zaharrak izan litezke. Hitzen sustraiak beti ere. Egun, hanemen egiten diren hizkuntza guztiek dituzte neolitora daramatzaten arbasoak. Hor topiko bada esaten danean esate baterako. Euskara da neolito aroko hizkuntza bat. Hau da, horrekin esan edo hizkuntza primitiboa dela edo jatorriak oso urruti dituela
eta gero, ba, ez dakit latina, edo indoeuroperra, gero etorri diren batzuk direla hizkuntza modernoagoak, ez direla ja neolito garaikoak, baina alan esan da horrek ez dukaz bat ere zentzurik. Harri aroari metalen aroak jarraitu zion. Garai hartakoak dira arrespilak edo mairu baratze gehienak. Eskuarki bakarka badaude ere, hainbat lekutan multzoka ageri dira. Hori da hain zuzen, Baxe Nafarroako Okabe mendiko kasua. Bertan, ilarrita dago, 26 arrespileko multzoa. Jack Blo, aspaldi Biarnotik Donibane Loizunera etorritako medikua eta arkeologoa da. Eusko Ikaskuntzako kidea eta Herri-Harriak Arkeologia Elkartearen sortzailea, luze darama Euskal Herriko monumentu megalitikoak induskatzen eta arakatzen. La nécropole d'Okabe est un lieu où a été pratiqué le rite funéraire d'incinération, c'est-à-dire où l'on a brûlé les morts. Les pratiquants de ce rite ont vécu à l'âge du cuivre, à l'âge du bronze et à l'âge du fer, c'est-à-dire qu'ils ont pratiqué depuis environ 2500 ans avant Jésus-Christ et bien après ensuite. Ces gens connaissaient l'agriculture, l'élevage, la transhumance. Ils parlent une langue proto-basque qui annonce l'Euskara actuel. Ils ont une riche vie spirituelle qui fait que l'on peut voir dans cette nécropole justement l'expression de ce rite. Si l'on regarde au cours des temps, les trois millénaires pendant lesquels ont été pratiqués ces rites d'incinération, on se rend compte que tous les défunts en montagne n'ont pas bénéficié d'un monument. Seuls ces privilégiés, des privilégiés ont bénéficié de ces sépultures et l'on pense que c'était sans doute la hiérarchie sociale dans le monde des bergers, la valeur technique. On ignore les critères, mais il y avait des critères. La nécropole d'Okabe, comme les nécropoles en général, est un lieu sacré, choisi en fonction de certains critères, en particulier un lieu dégagé avec une grande vue sur l'horizon et en général une vue sur le soleil levant. On voit ici, sur cette carte, l'axe pyrénéen, le Pays basque avec toutes les nécropoles à incinération, et puis vers le Béarn, et plus on se rapproche de la Méditerranée, et moins ils sont nombreux. Ces monuments sont spécifiquement de culture basque. Les constructeurs ne se contentent pas d'enfoncer des pierres dans le sol et puis de faire un rond. On commence par faire un grand creux, qui fait quelquefois 7-8 mètres de diamètre. On enlève toute la terre jusqu'à la base, au caillouti de base. Dans le cas précis, ils vont reprendre sous le caillouti de base l'argile qui est là et ils vont remettre une couche ici. C'est un geste symbolique. Sur ce lit d'argile, ils vont mettre des cendres et un amas de cendres central de charbon de bois plus important. On va recouvrir avec des pierres et cet amas de pierre va être recouvert à nouveau par de l'argile qui vient du fond. On couvre l'amas de pierre avec ça. Et ce n'est qu'à la fin qu'on va remettre la terre par-dessus tout ça. Quand tout est fini, les bergers qui sont là rendent un dernier hommage à leurs camarades défunts en jetant des petites pierres sur la surface du monument. C'est encore un geste symbolique. On trouve enfin des petits galets de poudingue en forme d'œuf qui sont déposés sur les dalles périphériques, gros comme le poing, et ces galets périphériques symbolisent l'œuf. Et l'œuf, c'est le symbole du passé et du futur. Donc tout l'avenir est évoqué dans l'œuf en pierre qu'on a mis là, au même titre que l'avenir était évoqué par l'orientation vers l'est des dolmens, le renouveau, et là c'est le renouveau de la vie dans l'œuf. Les monuments incinération en Pays basque semble avoir été fait chaque monument pour un individu, alors que les monuments comme les dolmens étaient à inhumation multiple. On pouvait resservir dans le temps, on se resservit du dolmen. Ici, c'est pour un seul individu. La plupart du temps, il n'y avait pas d'ossements ou très peu. Ce sont donc des monuments qui ne sont pas des sépultures, mais des cénotaphes, c'est-à-dire des monuments élevés à la mémoire d'eux.
Le rite d'incinération proto-historique ne s'est pas arrêté avec l'arrivée du Christ, puisque en fait la christianisation du Pays basque n'a été que vers le 11e, 12e siècle, étant donné que les missionnaires n'étaient pas bascophones, ce qui fait que les Basques, et surtout les pasteurs, ont perduré, ont gardé leur rite funéraire ancestral. Et jusque 1000, 1200, 1500 ans après Jésus-Christ, on a incinéré des morts dans nos montagnes, suivant le rite des ancêtres, suivant le rite proto-historique. Et quand le rite s'est terminé, que le pays a été christianisé, la mémoire de ces lieux sacrés est restée dans la langue basque, puisque ces lieux s'appellent Ilarita. Donc ça se rapporte toujours à des lieux funéraires qui restaient dans la mémoire basque, la mémoire orale et la mémoire des cœurs, qui est la plus importante. Metalen aroaren atalasean, herri indoeuroparrak zabaldu ziren Europara. Zehatz mehatz nondik ezpadakigu ere, herri hauek Asia aldetik etorria iziren gutxika-gutxika. Zeharo migrazio geldoa izan zen. Milaka urte hartu omen zituen. Bada nekazaritza eta abeltzaintza Europan herrion agerpenarekin lotu dituenik. Hipotesi honen arabera, produkzio sistema biak menderatzeak bultzatu zituen herri indoeuroparrak Europan barrena hedatzera, eta ez konkista militarrek. Lehenago zeuden herriek, bizimolde berriak ez ezik, indoeuroparren hizkuntzak ere bereganatu zituzten. Kultura iraultza honetan aurre indoeuropar mintzaira gutxi batzuek irauntzuten bizirik. Haien artean, euskarak. Indoeuroparren etorrera baino aurreragoko hizkuntzen paisaia lainoturik ageri zaigu. Ezer gutxi dakigu. Dakigun apurra gainera, greziarren eta erromatarren testigantzei zor diegu. Garbi dago, Iberiar penintzulan, zeltieraz aparte, bazeudela beste hizkuntza batzuk, indoeuroparrak ez zirenak. Bata iberiera da, eta bestea da tartesiera. Euskara ez zan orduan idazten, baina utzi egin ditu ondar batzuk, eta orduan izan daiteke baita ere Euskara antxinatean, penintzulan, ez bakarrikan Iberiar penintzulan, bezik Akaitanian ere bai, hau da, iparraldean hitz egiten zala. Euskararen hegoaldean bada, tartesiera eta iberiera zeuden. Tartesiera izan zela ezagutzen da. Bai eta iberierarekin gertatzen den bezala, hizkuntza horretan idazten zutela. Iberiar penintzulan noiz azaldu eta noiz desagertu zen ez dakigu ordea. Iberierari buruz zerbait gehiago dakigu. Hala ere, haren jatorria guztiz ezezagun mantendu da orain arte. Hizkuntzalari batek baino gehiagok euskara eta iberiera senidetu nahi izan ditu. Hain zuzen ere, bien arteko hurbiltasun fisikoak eta beren aurre indoeuropartasunak bide eman zuen mintzo bera edo bederen ahaide zirela pentsatzeko. Teoria honek luze iraun du. Izan ere, bi hizkuntzetako berba batzuk oso antzekoak dira. Bios bihotz, iska neska, ildun ilun. Iberieraren eta euskararen arteko hitz batzuen antzekotasuna baina harremanen ondorioz sortua omen da. Egun hizkuntzalariek ukatu egiten dute ahaidetasuna. Joakin Gorrotxategiren ustez, ahaideak balira euskara lagungarria izango litzateke iberiera desifratzeko.
Iberiera irakurri irakurri egiten dugu, baina ez dugu konprenitzerik. Euskera eta iberiera hurbileko hizkuntzak izango balira, euskarak emango lioke iberierari laguntza iberiera ulertu ahal izateko, eta iberierak aldi berean emango liguke guri ikaragarrizko laguntza euskararen historia aurrea argitzeko. Baina gauzak segitzen dute iluntasun handian, ez daude azaleko gauza batzuk, bueno, ematen dutenak, bueno, ez dakite antzekoak izan daitezkenak, baina horrekin hizkuntzalaritza konparatuak ezin du aurrera egin. Iberiera dena den, ez da kasu bakarra. Hizkuntza amitoak, Kaukasoko hizkuntzak, hizkuntza finugriak, euskarari non nahi bilatu zaizkio ahaideak. Baina behar bada Jose Miguel Barandiaranek proposatu zuenez, ez dugu zertan irten kanpora euskararen sustraiak kausitzeko. Gu ezkara inongo, esan zuen antropologo eta arkeologo ataundarrak. Ez da, asko pentsatzen duten bezala, urrundik etorria, Kaukasotik, Afrikatik, han, Siberian, goitik. Ez da bate, oso horren itxuraike. Hemen gudakio da, oain dela, behar bada. Bost mila urte behintzet, ziur esan diguzeko, esan gintzake, bazela euskera. Gizaberean, Koldo Mitxelena hizkuntzalariak ere adirazi zuen euskara etzela kanpotik etorri. Euskara ez du gure gana inork ekarri. Lehenbiziko lekukoak izen propioak ditugu, leku, pertsona eta jainko izenak. Bai idazle klasikoetakoak, eta baita ere, Matipat, Pirineoen bi aldeetan aurkitu diren izkribuetan agertzen direnak. Herri indoeuroparren etorrerak hainbat galdera planteatzen dizkigu. Zergatik hizkuntza batzuk desagertu ziren eta beste batzuek aldiz, bakan batzuek, iraun zuten besterik ezpada mende batzuetan? Nola lortu zuen euskarak irautea indoeuroparrak azaldu ostean? Ez dirudi zaila galdera horri taxuzko erantzuna emateak. Euskaldunek bata bestiaren atzetik etorritako herri guztiekin jakin dute bizitzen, elkar hartzen, egoera berrietara moldatzen. Beti ere jatorrizko mintzaira baztertu gabe. Horregatik ageri da indoeuroparraren itsasoan hizkuntza uarte bat bezala. Burdin aroaren atarian, Zelta herria izan zen gurean herri indoeuroparren aitzindaria. Zelten lehen emigrazio handia, Rin ibaiaren aldetik etorri zen Kristo aurreko 11. mendearen inguruan. Gaur egungo Frantziako iparaldea zeharkatu ondoren, Akitaniara eta Iberiar penintxulara sartu ziren hainbat tokitatik. Hasierako edatze honek arrasto txikia utzi omen zuen euskararen herrian. Zeltek Ebro ibaiaren hegoaldera eta batez ere Mediterraneora jo zuten. Hala ere, Kristaurreko lehen milurtekoan zehar komunitate zeltek aldaketa ugari ekarri zuten gure lurraldera. Besteak beste, errausketa sisteman hilobiratzeko orduan, etxeetako itxituretan, zeramikan eta metalurgian. Zelta kutsitako aztarnak edo materialak aztertzea zaila da. Bueno, argi dago Euskal Herriko hegoaldean, Ebro ertzean, Araba, Nafarroan eragin handia izan zutela, baina aldiz kantaurialdean zailagoa da. Aztarnatiak askoz pobreagoak dira, material gitxi daukagu eta, claro, ezin dugu esan material hauek zelten materialak direla ala beste endea batekoak. Etzen denbora luzea joan hizkuntza zeltek euskara inguratu arte, ala iparraldean nola hego mendebaldean. Eta ez bakarrikan inguratu,
ematen du zeltiar hizkuntzak zirela hizkuntza indartsuak, hau da jendeak barra-barra hitz egiten zutenak, ez zeudela hil zorian inundikan ere, behintzat erromatarrak etorri baino lehenago, eta zenbait izen hitz jende Euskal Herria, oza, euskera egiten zen eremuan ere sartu egin zirela. Ba, orain gure kasuan, ez da, aro modernoetan, euskara egiten den eremuan, oda, Euskal Herrian, ba, gaztelania sartu egin den bezalaxe, frantsesa edo beste hizkuntza batzuk sartu egiten diren bezalaxe, eta elebidunak sortzen dira, eta lako kontuak, ez da. Ba, ematen du, antxinatean ere hori ala gertazitekeela. Toponimoek, hau da, toki izenek ematen digute, harreman horien berri. Deba hitza berbarako jatorri zeltakoa da. Hitzez hitz, jainkoen ibaia esan nahi du. Uxama ere hitz zelta da, eta badirudi ultzama handik datorrela. Nerbioi, lezama, toloño eta zegama toponimoak ere baomen dira zelta jatorrikoak. Toki izenak alde batera, bestelako maileguak ere jaso ditu euskarak. Itxura batean zeltek ekarriak dira gezi, gori, landa, maite edo mando hitzak. Pentsatzekoa da mailegu gehiago igaro zirela euskarara, baina seguraski latinekoek ordeztuko zituzten geroago. Zelten eragina Kristaurreko 3. mendera zabaldu zen erromatarren etorrera arte. Erromatar imperioaren zabalkundea historiaurrearen bukaeratzat hartzen da. Kultura honen teknikak, administrazioak, zuzenbideak eta oro har bizimoduak geroko Europa moldatu eta baldintzatu zuten, gaur egun arte luzatzen den mundu ikuskera nagusia finkatuz. Erromatarrak agertzerako euskara jendeak bide bat zuen egina jada. Gure hizkuntzaren lehen testigantza idatziak pertsona izenak eta jainko izenak erromatarren harrietan eta aldareetan azaltzen dira. Guganaino ailegatu diren berbok atzera begiratzeko gonbita egiten digute. Hizkuntza isolatua denezkero, ba ez dugu aurkitzen kanpoko laguntzarik. Eta, bueno, esan daitekeena da, osea, aplikatu egin daitekeena da, da hipotesi ekonomiko bat. Hau da, nola ez dagon ere probatua inundikan ere euskara beste toki batetikan etorri egin denik, orduan hipotesi ekonomikoa da, ba, migrazioak ez erabiltzea eta pentsatzea, ba, hemen ere, ba, ez dakit beste 1000 urte gutxienez ere hemengoa zela. Hizkuntzalaritza konparatuaren eremuan bada euskarak ez du lagunik. Ez dago egun Europan dauden hizkuntza familien barruan. Baina enbor bereko adarra ez izateak ez digu ulertarazi behar ikusi dugun bezalaxe harremanetan egonezdenik beste hizkuntza batzuekin. Euskara dago kokatua, en fin, Pirinioetako mendebaldeko parte hori beti izan da jendearen paso lekua. Euskararen lurraldeko bizilagunak behin baino gehiagotan adierazi denaren kontra ez dira sekula bakarturik izan. Genetikak ikusten duenak gaur egun da euskaldunek badaukatela berezitasun linguistiko hori, baina badirudi markari berriak eta teknika berriak aplikatuz ez dagoela berezitasun genetiko handirik. Eta guk egin ditugun analizietan, gure taldeak egin dituen analizietan ikusten duguna da euskal populazioa, guk analizatu ditugun populazioak nolabait sailkatzen direla, ba Kantabriar isurialdean dauden beste populazio batzuekin. Hitz hauek berresten dituzte orain dela urte asko gure lehen adituek egindako baieztapenak. Isolamenduari buruz ari bagara, euskaldunok ez gara inondik inora adibide egokia. Esplikatu zuen Telesforo Arantzadi arkeologoak 1924an.
Eta gizaberean mintzatu zen Jose Miguel Barandiaran 20 urte geroago. Ezagutzen ez den antzinatetik hemen kokatuak, euskaradunak hainbat herriren eta kulturaren ondoan bizi izan ziren historian sartu baino lehen. Europako mendebaldean ezagunak diren kultura horietako mintzaira gutxi batzuek jarraitu omen zuten bizirik. Iberierak eta agian etrurierak, pikterak eta tartesierak ere bai. Hizkuntza hauetan mintzo ziren gizon emakumeek aldi batez eutsi zioten beren mintzairari. Aldi batez bakarrik. Mende batzuetan kasurik onenean. Ez zuten hizkuntza indoeuroparren enbata gainditu eta betiko desagertu ziren. Euskara akordea iraun egin zuen. Burdinaroaren amaierarako garai berrietara egokitzen ohituta, euskara jendea historiara sartzeko gertu zegoen.